bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean. Eren neurrian jartzen zenekin, eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko, zara etorkizunean, zure txikitasunean. ¡Viva Cristo Rey! ¡Adelante, tercios victoriosos! ¡Por Dios y por la patria! ¡Rendíos, rojos separatistas! ¡Viva Cristo! Gerra zetorrek. ¡Adelante, compañeros de la Santa Cruzada! ¡Adelante, caballeros de la cristiandad! ¡Rendíos, bellacos! ¡Adelante, por la victoria! ¡Malditos! Soldaduk zetozek? Ik ez aldaukek eskopetaik etxen. Ez da nerea? Oa etxea, eta ekartzak. Eta zertako behar dek eskopetea? Gerra di hau, ez altzeate konturatzen. Ik ekartzak eskopetea, Jose Miel, tiro batzuk jo behar dizkiauta. Guk tiroa bota baino lehen, botako gaitizteko iegu. Oantxe esandek. Hau dekau kakati parea. Eskopetea izan bagendu lur joaraziko genioan. Non ibilieiz? Ire bilabilineo gatxalde oson. Hola zen. Sartu, lana zeuke hauta. Bai, ate. Jartzakakoan. Oire bai. Eta zakua. Zipotzari erain? Eta bukatu jau, Jose Miel. Oso ondo, hola behintzat ez gaitiztek ezerbare utziko. Oa kuartoa eta jetxi liburuk. Nere liburuk? Auro! Barkau! Zer egiten duzu hemen, Jose Miguel? Liburu bila etorri naiz. Liburu bila? Baina gerra da, Jose Miguel. Nola zetorri zara ona? Atxek esaten du errekete sartuko hiela eta jateko guztik enduko iskibuela eta erre egin dizki liburuk. Euskerazko gauzek eukitzea peligro handi izango mendeula eta kontu hondikin ibiltzeko dio. Bai, ongi egina. Pena da, baina... Eta zuk eskola erre egin berraldezu? Nik eskola erre? Bai, horreatik etorri naiz presaka eskolako liburu gordetzea, inork erre baino lehen. Alde egin behar dut, Jose Miguel, ezin naiz hemen gelditu. Hartu liburuak bai, baina ongi eskutatu, kontu zibili ni banoa.
Hobedut bakarrik joatea nirekin harrapatzen bazaituzte. Agur, Jose Mikel, kontu zibili. Itxain! Udaberri uste ezik arkidut basoan. Neskatxa da, ta urdinez jantzita zijoan. Urdina iazkia, ta begia areago. Alakorik itxaso barean ez dago. Begi eder goseok asezak idate. Inon ez baiditake ederrik, hau beste. Egun eunez jantzia, berrikusi nahiez, bira ditut begiak, bira, baina inonez. Nonda sorgina, basoak maitea. Begiaz dut alperrik joaren bidea. Joana zan, Joana, neri bihotzean, kezka beldurreztia, Josi ondorean. Maitetasun azia, ene udaberria, neska estankerakoa, ta urdinez jantzia. ¿Qué hay aquí? Esto está lleno. ¿Qué coño hay dentro de este tonel? ¡Sidra! ¡Hecha! Está fresquita. De esto no hay en mi pueblo. Esto viene bien para remojar el gaznate, ¿verdad? Que lo digas. Hay que reponer fuerzas. ¡Echa más! Liburuok ezkutau beharko ditut. Hementxe. Saquemos la vaca a pasear, ¿eh? Vamos a comer. Ze izan da hori, Felipe? Ez erre, zemendik aurrea horrelako kaskotan entzungo ditugu. Ikatu nau. Hortako xeiten du eba? Antza, Jose Miel, txalak enduzigutek. Baina guain dio batzeok zejana gure kupelan. Ate, ez dauket gozeik, oira noa. Ez aldek ez erresan behar. Ondoloin ama, gabon, ate. Gabon. Ondoloin, Jose Miel. Zeinote da. Fusila, oen ditek. Guazen etxea lehen bailen, Jose Miel.
Igual etorriko txuk berriz eta hobe diau etxea jun. Bihar lurperatuko diau. Ez ezer esan amaiatu. Veamos qué hay aquí. Vaya, vaya. ¿Y esto qué es? Harina. Zeruak eta lurra egin zituana. Esperantza badaukat, zer horrek... Ama, hola bai dotorea. Kartzela juna jaldek. Holaxe. Eta guain ikatza. Ze usainona, ama. Ze aitzate, zer da usai hau? Horra zelabe dotorea eta txukuna deun, taloa eiken aigea biok. Usai hau ordizitik eatuko, Laster dazkeu txapelo gerrak etxen. Zer? Jesus, Mari eta Jose! Tia, Jose Miguel, hartu sardea eta hasi zimaurra muitzen, ikulutik batza. Gorako hain, egin diau. Oain berakoa prepau behar diau, motilak. Ze, labana ekarri aldek, txikie. Zer, labana? Aizaki, txikito, ik ez aldakik karga ekartzeko labana zorrotza behar izateala. Bai? Damakion kargakin eundoko abal hartuko genikein maldan bera. Freno berrik behar zitu hau. Hoi ondo zeok. Baina nik eakutsi behizu etoain zuei, irine karreau behar damen, guardia zibilek ez harrapatzeko egin behar den beste gauza bat. Baina...
Karga handia hartuta etortzen da lana, hauxe da gaur neroni gertatu zaidana. Txapelok errak datoz biak nere gana, ok jarriko didate zikinaren fama. Baina ze piura dekoi, azeu saie, aitaren eta semearen, nondik noa? Etxarritik, ama. Eta merke? Aizaki, Jose Miel, zein deko aingon, zertako jurtzi dekire erropea zimaurretan. Zea, irinen usaiek entzeko, ate? Irinek ezik sekula usainek izaten gordini daunean. Erretzen danen hartzen zaio usaie horri, seme. Hoi, batek burun nolako txapela auken izatea. Ze ikusi zeukek txapelak irinen usaiekin, Jose Miel? Ba, asko. Ze? Arrazoi de, pai, txapelok erroik irin gordineire usaie derrepente hartzen ziotek. Aizta barruan tristura gorde, aurpegia irri fartsu. Herririk herri ibili zinan, gehienean umotetsu. Goibel zeudenak alaitutzeko, bazen duen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea, ta bersotan berriz maixu. Txiki handia zinan zu.